Kaixo, aurreko bidean ikusi dugu 2 bider 2 eta 3 bider 3 bezalako matrizen determinanteak zelan kalkulatzen diren. Matrizen determinanteak beste modu batean kalkulatu daitezke eta gainera matrizeak 3 bider 3 baino handiagoak direnean, beste modu batean kalkulatu behar dira, Arruzen erregela ez digu balio. Orduan, modu berri hori izango da minor osagarriak eta adjuntuak erabiltzen. Beraz, bideo honetan azalduko dugu minor osagarriak eta adjuntuak zer diren, eta hurrengo bideoan azalduko dugu zelan kalkulatu daitezken determinanteak hauek erabiltzen. Beraz, bideo honen helburua minor osagarriak eta adjuntuak azaltzea. Bueno, lehenik eta behin, minor osagarriak M letrarekin adierazten dira eta adjuntuak A letrarekin. Zer izango da minor osagarria? Jartzen dugu M1 kalkulatu nahi duguna. Nahiko kontzeptu erraza da. Ni begiratu behar dut nire matrizean aber zein den A1 elementua. A1 elementua. Goratu lehenik eta beti lerroa eta bigarrenik zutabea. Beraz, lehenengo lerroan eta hirugarren zutabean dagoen elementua izango da 0. Eta egin behar dudana da tatxatu bere lerroan dauden elementu guztiak eta tatxatu bere zutabean dauden elementu guztiak. Beraz, geratzen zaizkigun elementu bakarrak dira 3 bat eta 0 bat. Eta egin behar duena da, hemen gelditzen diren elementuen determinantea kalkulatu. Hau da, M1 izango litzateke honen determinantea. 3 bat, 0 bat. Eta goratu, 2 bider 2 bezalako determinanteak ditugunean, egin behar dugula hau eta gero hau. Diagonal nagusiko elementuak biderkatu, ken gainontzeko elementuen arteko biderketa. 3 bider bat, ken bat, 3 bider bat, bat, ken 0, berdin, 3. Hau izango da, bat, 3, minor, osagarria. Errepikatzen dut, oraintxe bertan ingo dugu, errepikatuko prozedura da, identifikatu elementu hori, tatxatu bere zutabea eta bere lerroa, eta bien tatxatu ditugunean, kalkulatu geratzen diren elementuen determinantea. Orain, M2 kalkulatzeko, begiratzen dugu zein den elementu hori, 2 izango da, bigarren lerroa, bigarren zutabea, elementu guztiik tatxatzen ditugu. Eta geratzen zaizkiguna dira izkinetan daudenak. Hoien determinantea kalkulatzen dugu, bat, 0, 0, bost. Egiten dugu diagonal nagusia, bat bider bost, ken gainontzekoak 0 bider 0, geratzen zaigu, bost. Beraz, 2 minor osagarria izango da bost. Hau da minor osagarria, horrek kalkulatzen dira. Adjuntuak dira minor osagarrien oso antzekoak, baina zeinua kontutan hartu behar dugu. Kalkulatuko ditugu urrengoak argi izateko. Honela adierazten da, A2 izango da minus bat ber eta hemen bean agertzen diren bi zenbakien arteko batuketa. 2 gehi 3. Eta gero hau biderkatzen dugu 2, 3 minor osagarriarekin oraintxe bertan ikasi dugula zelan kalkulatzen den. Lehenik eta behin begiratuko dugu honen zeinua, gogoratu minus bat behar zerbait daukagunean, bakarrik begiratu behar dugu, hau bakoitia edo bikoitia den. Kasu honetan bakoitia denez, minus bat negatiboa mantenduko da, beraz, esan dezakegu, dela minus bat ber bost, bider, 2 minor osagarria, minus bat ber bost da, minus bat, zenbakia bakoitia delako, bider M2, azken finan hau da, minus M2. Eta orain kalkulatuko dugu minus M2. Minus M2 izango da. Minus determinantea, begiratzen dugu zein den bigarren lerroa, hirugarren zutabea, geratzen gara bizirik geratzen diren elementuekin, bat, 2, 0 eta bat, kalkulatzen dugu haien arteko determinantea, bat, bider bat, ken 2, bider 0. Bat, ken 0, berdin bat. Eta ezahaztu negatiboa, zera guztia negatibo batekin dago, hau guztia negatibo batekin dago, beraz emaitza da, minus bat. Jarriko dugu txukunago. Minus bat, berdin, A2, 3. Nire gomendapena, lehenik eta behin kalkulatu minor osagarria eta gero jarri jozu ezeinua, bestela ikusten duzunez, nahiko erraz hasten dugu. Beste modu horretan ningo dut. Hau kalkulatzeko niko nela ingo nuke. Urrengoa, A2, 3.
Ezin dut berdin jarri, ze banoa minor osagarria kalkulatzera orduan jartzen dut getxitxo bat, adierazteko jarraitzen dugula, baina ez gaudela justu berdina kalkulatzen, eta egiten dut M3, kalkulatuko dut minor osagarria. Ze zenbaki egongo dira hor, bat atzatzen dugu hirugarren lerroa eta hirugarren zutabea, eta geratzen gara, beste elementuekin, bat, bi, hiru, bat, eta hau izan zeteke, bat, bider bat, ken bi, bider hiru, hau da, bat, ken sei, berdin, minus bost. Eta hau daukagunean, berriz ere jartzen dugu gezia, adierazteko ari garela beste zer kalkulatzen, hiru, izango da, minus bat, ber, hiru gehi hiru, zergaitik, hor goian jarri barritugula, hemen agertzen den zenbakiak, bider, minus bost. Minus bat, ber sei, bikoitia denez bihurtuko du positiboa, plus bat, bider, minus bost, mantentzen da minus bost bezala, beraz, hiru, berdin, minus bost. Eta hau izan zeteke, emaitza. Esan bezala, minor osagarriak eta tatxatzea eta geratzen denaren determinantea. Eta adjuntua zagaiti da garrantzitsua, esan dugun bezala, orain urrengo bedien azalduko dugu zelan kalkulatu determinanteak adjuntuekin. Eta zuzenean egon gara adjuntuak erabiltzen, baina adjuntuak kalkulatzeko minor osagarriak behar direnez, guztia dago azalduta bideanetan.